Azte honetan, bi erronka. Malgutasuna eta orekarekin, bai? Lehenengoa, hartu behar duguna da, marulako makiatxo bat, bai? Eskuak horrela jarriko ditugu, eta lehenengo pausoa. Hankak pasatu, aurreraka, nire hanka besoen da artetik, ni garbo naiz, atera. Yeah, yeah, come on! Bigarren erronka, horretarako, pizgaia bat ditugu. Haundiak edo txikiak. Haundiekin errezagoa da, txikiekin zailagoa. Animo, bale? Horretarako, arabako zerrezak dira. Jarriko dugu pizgaia lurrean, eta helburua da, ahoarekin hartzea, eskuekin, lurra aurkitu gabe, bale? Ez du balio jartzea okondo lurrean, lanak lurrean, ez ezer. Oinak lurrean daude, eta ahoarekin hartu behar du. Nik ni modu egingo ditut. Zuekin nahi duzu hauek edo zuenak asmatu. Ados? Bat. Eta bigarrena. Opa! Animo! Erikar belikoak txikitatik gustatu izan zaizki